Bia, nahiko, kontxa bat bizartu bat. Horrengoa? Esan, izena eta dia bizena. Zeba etorri naiz, ni etorri naiz azkenian jakiteko dakaten ala ez, herriko jendiari eta familiari ez kontagiatzeko, eta nire esperientzia gisa esan da oso txarra. Makila hor hauan sartuta eta oso bastante gaizki, arkada eta eman dia eta gaizki. Lehenengo aldiz esan, bai. Da ondo iruditzen zaizu gaur egiten ari diren hau? Bai, bestela holan badakigu herriko jendia dakan ala ez, eta etxian gelditzuko dia dakana eta holan herrisa aurrera da. Bueno, hirugarren aldiza izan da eta gaurkoa nik uste dut txarrena izan dela. Esan dia enfermerak aber tabikia desbiauta dakaten, esan sartzen, eta azkenian sartu da eta kosta eta egisa esan. Eta bestela zergatik etorri zerat, ero zela ikusten duzu hau egitea? Duda kentzeko igual, eta bestela bai datuak eta aktualizatzeko. Ez dut importantia dela. Zerlatan animatu zeraten etortzera eta zelako esperientzia izan da PCR-a? Bueno, esperientzia bizkorra izan da, azkenian zenbatik ere hon dau. 20 segundu, egin beharreko gauza da. Esperientzia izan da, nahiko lehenengo alditza itxotela PCR-ia eta nahiko desarra da, enbiezan da, eta listo. Gura dalako aukera hau eman da PCR-ia itxia, herriko emaitzak ez dialako bat ere honak eta arduraz jokatu behar dugulako. Garrena da eta nahiko hau itxuta ez dut esango, baina egin ditxute bastante, ondo. Proba izan da bastante pasable, pixka molestua, baina eta inet proba basikamente situazioa txarra dalako eta pixka lasaitzen da eta aurkitzen dituzten asintomatikoak eta hobetzen da situazioa. Zure lehenengo proba izan da? Ez, hirugarrena. Osea, que ya esperientzia basakazu. Bai, eso bai.